Bazetorren, neska zen, dena prest zuten ordurako. Abestuko zioten lehen abestia, esango zioten lehen hitza, bilduko zuen manta arroxa, espero zutena zetorren. Neska bat. Irakurri zioten bere lehen ipuina, egin zioten bere lehen oparia, erakutsi zioten zer jantzi, hankak nola gurutzatu, barre nola egin, pausuak norantz eta norekin eman, musuak nola eta nori eman. Ispilu aurrean nahi zuen ura, nola izan azaldu zioten. Edertasuna sufrimendua zela. Bere lehen lana eman zioten. Bat gehiago izaten irakatsi, norbera izateari guziz. Egun guztiak berdinak ziren. Irratiak grabazio errepikakor bat zirudien. Pepek, fetuen malformazioagatik abortatzea debekatu nahi. Telebistan ere ez zen besterik kontatu. Mutila adingabe bat atzeman dute, bikotekideari eraso egite egotzita. Adingabeko neska batek bortxaketa jasan izana salatu du Ibarrak. Egunkariek berri txarren fotokopiak ziruditen. Baina aspertu zen. Ella se ha puesto color en las pestañas, hoy le gusta su sonrisa. No se siente una extraña. Aspertu zen gainontzekoen begien isla izateaz. Sin preocuparse por nada. Gogaitu zen estereotipoez. Se da cuenta de su alma. Hautsi zituen horma. Eraldatu jarrerak. Musukatu zituen lotxak. Eraiki zituen harremanak. Irribarreak. Sentimentuak. Ametsak. Onartu zituen beldurrak. Eta hautatu bidea. Gauzari txikienetan handitasuna bilatzen ikasi zuen. Aldaketa gua beste delako. Hitzetatik, ekintzetatik, keinuetatik, maitasunetik, goxotasunetik eraldatu dezakegu jendartea. Gozatuz, eraiki eta eraldatu.